Kaixo lagunak eh, Arnaldo Tegin hau zue, eh, Euskal Bilduko koordinatzaile orokorra. Bueno, gaurko honetan, gonbidapen bat egitera natorkizue, eh? eta gonbidapena zehatza da, bilkide egitea. Baina ez da bakarrik bilkide egitea bere baitan egiten den proposamena. Proposamena asko zede, haratago doan proposamena da. Horen dala marurte, arenalean bizizan genuen sekulako ilusioaren estanda, eta ezker soberanistaren etxe handi baten sorrera irudikatu genuen. Guk ura logroinoko kartzelatik bizi izan genuen eta ilusio araino ere heldu zen. Bueno, bilbide luzaro eta oparo egin dugu eta gauzak askok eta askok ongi egin ditugu eta beste batzuk segurazki ez ditugu ongi egin, baina finean eta balantza egiterakoan uste dut azken lau urte hauek oso oparoak izan direla termino politikoetan esker independentistaren eta atxe bilduren tzat. Zue guztiak zarete horren meritua daukazutenak. Denen artean egiten ari gara esker soberanistaren etxaman komuna. Herri honek esker independentista indartxu bat behar du eta esker independentista zabal bat behar du. Herri honek dituen erronkei aurre egiteko. Eta erronkak ez dira nola nahikoak. Orain bertan bizidari garen pandemia bat, ikutzen gaitu ez bakarrik osasun terminoetan, baizik eta baita ere termino ekonomiko eta sozialetan, gure buru jabetzaaren hauziare konpondu gabe dago, beste gauza asko konpondu gabe dauden bezala. Horretarako herri honek behar ditu, estrategia garbiak, elburu garbiak, eta ezker soberanista indartsu bat, ezker independentista indartxu bat. Datorren ekainean, datorren urtean, kongresua tokatzen zaigu. Eta kongreso hau ez da nola nahikoa, ez dugu egin behar kongreso bat tokatzen zaigulako, baizik eta justo oso kontestu historiko zehatzean tokatzen zaigu egitea kongreso hau. Eta kongreso bat, asamblada bat, prozesua, e, ez tabaida politikoa, ez da ezer zuek parte hartzen ez bat ezute. Zuek dakazute hitza eta arabakia, zuek egin barrezute balantzea gurekin, zuek norabidea markatu, zuek erabakiak hartu. Eta horretarako bilkide izatera konbidatu nahi zaituztet. Ez bakarrik kuota bat pagatzeko. Baizik eta etxe honetako zutabe izateko eta etxe honetan zuen parte hartze egin beharrak eta norabideak guztion artean konpartitzeko, estabeidatzeko eta erabakitzeko. Hori da nire konbida eta ziur naiz denak daukagula sede berdina. Euskal Herria bildu indartsu bat egitea, Euskal Herria indartsu bat egitea da.